Pasan programan komentatu genuen bezala, asteburu honetan Bilbostak 2012 ez, 2022 ospatu da aurten, gaur, asteburu honetan, teknologiari buruzko ekitaldia, baina konkretuki programazioari buruzko ekitaldia dena, non, azken hilabetetan komentatu diren gauza batzuk ere analizatu dira, adibidez metabertsoarena. Ikusi ze eman aldigun teknologia hori gure bizitzetan, beti bezala ekitaldi interesgarria izan da, eta behin pasata gomendioa egiten dizuego ja urrengo urterako, ja pasadenez, urrengo urtean izan behar da, ja Bilbostakera bueltatzen garela. Horri buruz ez dugu gehiago hitz egingo, ja pasadelako, baina beste gauzatxo batzuei buruz hitz egingo dugu. Kirolari buruz pizkatxo bat hitz egingo dugu ere, baina baita operagaioei buruz, Europar Batasunari buruz, gauzatxo batzuk dauzkagu hemen komentatzeko, beti bezala teknologiari buruzkoak, horretan datza gure programa azken finean, teknologiari buruz hitz egitea, eta gauzatxoak ez oso serio hartzea. Ongi etorriak, hemen hasten da, Sarean Zehar. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Eta beti bezala teknologiari buruz hitz egiteko, ez nago bakarrik, estudio honetan ere, bideoan argi eta garbi ikusten den bezala, hemen daukagu Borja Arbosa, arratsaldeon. Bai, oso argi eta oso garbi, arratsaldeon Inigo. Oso argi eta oso garbi, bideoan ikusten da, hemen YouTubeen, Twitchen, gauza horietan. Por cierto, gero esango digu berriz Borja, baina Twitcheko kanal berria ireki dugu, twitch.tv/sareanzehar, horretan gure grabaketak ikusi dituzue gertatzen direnean, beraz, hor daukazue erreferentzia twitch.tv/euskadigital. Bai, konkretuki gaizka egiten ari duen bezala. Arrastion gaizka. Arrastion gaizka, ze moduz. Hau esan da. Ze komentatu nahi nuen, ze moduz astea, Borja? Bueno, ez dago asko kontatzeko egia esan da, badakizu hilabete honen bukaera, urtarrila hasieran izan genuela berri gehienak, ospatu zen Las Vegasen CES ekitaldia, eta bukatu dugu hilabetea berri gutxirekin, ez oso mamitzuak, baina kontatu dezakegu nola etortzen den, etorkizuna baino, presentea baino gehiago, uste dute, direla berri hauek. Pixka bat bai espekulazioa egingo dugu. Aste honetan, kontatu behar dizut, kolaborazio bat egin dugu Bilboiria irratian, pasaren astean deitu zidan
benetan ez du gogoratzen. Esango dizut nola deitzen zen. Bilboiriako lankide batek deitu zidan, esan ez, eSportsei buruz hitz egin nahi dugu, Erlantz deitu zidan, eSportsei buruz hitz egiteko, hori posible bazen, eta bizketaldi bat izan genuela horri buruz hitz egiteko. Konkretuki, kirol ez kirol, ez kirol ez da kirol ez kirol, baizik eta kirol ez kirol, saioan, kiroleari buruz hitz egiten dutelako hor. Gaizki jartzen dute desberdintzeko, nik entzuten du kirol eskilo eta petzatzen du, ETV-koak? Kasu honetan, hitzaldea izan da Jona Fernandezekin, baita ere programa horretan dagoela, eta, eSportei buruz pizkat hitz egin dugu. Beti bezala, hau da, Bilboirian, ez dira horrela saio tipikoak egiten, kirolen imagina dezakezue, ez dutela atletikei buruz gehiagi hitz egiten, William Sanaiak ez direla saio guztietan agertzen, beste gauza askoi buruz hitz egiten dute kirolen barruan daudenak, eta hien artean, eSportsei buruz hitz egitea izan nahi dute, azken programan Bilboiriako webunean dago eskuragarri, bilboiria.eus, hor daukazue saio horren edukia. Esan behar dizut ere, galdera bat egin didatela oso digarria izan dela niretzat. Galdetu didate, zuzte duzu eSportak orokorrean kirol olimpikoa izango diren egunen batean? Eta ni geratu nahi, kirol olimpikoa. Zer da kirol olimpiko bat? Uste du, Komite Olimpiko Internazionala onartzen duen kirol bat. Kirola, claro. Eta ni horretan pentsatu, batetik, haiek nahi duten kirolak sartzen dituzte, eta bestetik, haien irizpide propioekin, eta beste partetik, beste kirol batzuk kanpoan geratu dira azken urtetan, eta beste batzuk sartu dituzte, baino orokorrean aktibitate fisikoarekin erlazionatuta daudena. Normalean guk asoziatzen dugu edo kirola aktibitate fisiko batetin, baita ere xakea konsideratzen da nolabait kirol bat, eta ez du aktibitate fisikorin beharra, orduan. Baina xakea, adibidez, ez da kirol olimpikoa. Ez da kirol olimpikoa, baina kirol bat bezala onartu al dezakezu, eta beste kasu batzuetan, kirolak ez daukate nolabait esan da objektibo kompetitibo bat, eta batez ere dira ikustezkoak, eta ez dira ez dute jendea enfrentatzen, orduan betidanik kirol alternatibo horiek ez dira olimpikotan egon, zeren olimpikotan normalean jendea konpetitzen du, eta horrelatan ez baute konpetitzen, ez dute interesik emango. Kasu honetan, nik ez duke esango, batez ere uste dute momentu batean agian Komite Olimpiko Internazionala pentsatzen badu arreta lortu behar duela jende gaztearengan bai, eta jende gaztea ez badu kirol tradizionala jarraitzen, ez baditu kiroloiek jarraitzen, eta nahi badu nolabait lortzea ez dakit, azkenean kirol olimpikoak edo joko olimpikoak hobeto esan da behar dute presentzia ikusleak, audientziak, eta horrek hor sartzea kirol hauek eSportak lotzen badute horrelako jende asko, jende pilo bat jarraitzea, eta ez bakarrik jende jarraitzen du eSportak, eta beste kirolak alde batera utzi. Orduan, ikusiko dugu. Nire galdera da, azkenean eSport horietan adibidez League of Legendseko torneotan antoratzailea da enpresa bera, hau da, bideojokoa egiten duen enpresa. Ze interes izan dezake
zen League of Legendsen garatzailea, ez dut gogoratzen. Zin interes izan daiteken enpresa hori, bere jokoa edo bere kompetizioa joko olimpikoetan izatea. Bueno, lehenik eta behin, gaizka txatean basaude esan esazu zein kontxo den nik ez dakidalako. Baina kasu bat kontatuko dizut oso berezia, gertatu zela pandemian, Ibaik ontolatu zuen FIFako torneo bat, eta hor streamingean eman zuen kausa benefiko bat ateratzeko, eta kasu horretan baita ere bideojokoaren FIFA enpresa egin zuen jokoa dela eSports, hori bai bakit, esan zuen baiet, eman zuen aurrera pausoa, eta... Kontua da, baietza ematea, edo adibidez, torneo bat muntatzea, kasu honetan, gainera, Ibai buruz ere hitz egin dugu, pertsonalitate oso famatu bat dena, baina bera, ez du eserrera jokatzen, bera, narradoera da. Bai, baina ikusten dioen jendea bai jokatzen du, eta joko hori olimpikotan jartzen baduzu, ni konparatuko nuke pelikula bat egiten zenu bezala. Jende asko ez zekien zer diren bideojokoak, bere pertsona batek ikusten duen arte, hor munduko txapelketa bat egin dela, eta pasadan, agian, bideojokoa ikusten du hor jolasten dela, eta ikusten duela, ala, hau nola da, eta frogatzen du, eta gustatzen zaio, eta sartzen da hor mundua, eta audientzia gehiago lortzen duzu, eta noski hor marka jartzen dut interesa, beraik ere gehiago salduko dutelako. Eta badakite joko olimpikoak daukatela publizitatearen gan gauza politika nahiko berezia, baina bueno, ez publizitatea alde batera utziz, hau da, zu joko batera jolasten baduzu, kirolak ez dira inoren propietatea, ez dira, zuk ez duzu tarifa bat ordaindu behar futbol partida jolasten duzun bakoitzean. Agian zure ekipamendua bai, baina ez diozu lizentzia bat inori ordaindu behar. Eta kasu honetan, joko bat, bai bakoitzaren jabe izatea, agian jokoak bihurtzen badira domenio publikokoak. Riot Games ez ditu Riot Games ez ditu hainbeste milioi jartzen bere jokoak edo zen propietate intelektual bezala bueltatu aldirela propietate eskea. A ber, arazoa da pelikula bezala edo musika bezala horrelako jokuetan lehenik eta bain ze dauka propietate intelektuala, jokuaren mekanikak, parteak eta kodea. Parte batetik, mekanikak orokorrean ez bada horrela zerbait oso berria inventatzen, ez dauka propietate intelektualik. Haien zatiak, hau da, pertsonaiak, artea horrelako zerbait, berrera biltzen baduzu beste jokuetan, hori ez du iraungitzen. Azkenean, Mickey Mouseen kasuan gertatzen den bezala. Mickey Mouseen lehenengo pelikula domeinu publikoan dago, edo aurten, edo bi urte barru, olako zerbait, domeinu publikora bihurtuko dela. Kontua da, pelikula hori domeinu publikoan dagoela, eta zu deskargatu, bidali, eta egin dezakezu nahi duzuna. Edo, liburuekin ere, berdin gertatzen da. Baina horrek ez du esan nahi pertsonaia domeinu publikora bihurtu dela. Orduan, parte hori ezin da ez da inoiz frankiziak mantentzen badira eta enpresek joku berriak egiten badituzte pertsonaia horiekin, hori ez du inoiz kakotzen artean iraungiko. Eta beste partea, hirugarren partea da kodearena. Horrelako multiplayer joku baten kodea ez dauka ia ezer. Hau da, zu kodea deskargatu dezakezu, baina ez badauka zu zerbitzari bat horren kontra jokatzeko, egiten duzu kodearekin. Ez ebez. Bai, bueno, nahiko galdera interesgarriak dira, erantzuteko hurrengo urteetan nolabaiten ideian badago hau kirol bat bihurtzea, nola alderatu kirol olimpiko, edo ez olimpiko, edo zein txapelketa, munduko txapelketa, ez egotea esku pribatu batean, eta batez ere egilearen eskuan, hau da, horrek egilea ja ez badu nahi gehiago egiteak, kirol gabe geratzen zara. Claro, a ber, kontua da azkenean,
joku konkretuak desagertuko direla eta beste batzuk agertuko direla, baina mekanikak, estiloak eta generoak orokorrean hor mantenduko direla. Orduan, Counter-Strike bihar desagertzen bada, ez dakit, Valve izten duelako, Beste bat hor egiten da. daukazu Call of Duty. Bai. Gutxo gara bera berdina dela. Azkenean Mekanikak generoak berdinak, daude eta baina- genero horiek beste bat jarri aldezakezu edozein joko bertan bera juten bada. Hori orokorrean. Eztabaida ona eta, bueno, izketaldi ona izan genuen Kirol Eskirol programan eSportei buruz, esan dakoa entzun nahi baduzue, bilboiria.eus webgunean daukazue. Eta orain gezurra kontatuko ditugu tralara. Ai. Gezurra kontatzera goaz. En fin. Hemen gaidoian jarri da zu Movistarrek 200 milioi euroren truke saldu nahi du ADSL sarea Espainian. Nik esango dizut ezetz eta ezetz bi aldiz. A ver, zenbat aldiz edo zenbat gauza dira. Movistarrek egia da? Movistar bai. 200 milioiak Telefónica. egia dira? 200 milioiak bai. Lehenengo gauza aldatuko du. Telefonika. Vale, 200 milioi. Aldatzen da. ADSL sarea saldu egin du? Ez du ADSL sarea saldu. Ez, kobre sarea egin. Orduan, aldatzen dugu ADSL sarea eta kentzen dut eta jartzen du kobre sarea. Vale, Telefonikak 200 milioi euroren truke saldu du kobre sarea Espainian. Ondo? Kobre kableak. Kobre kableak Espainia. A ver, Bai. Kableak. Telefonikak 200 milioiren truke saldu du kobre kableak Espainian. Bueno, Espainian, bai, Australiako enpresa bati, baina bai, Eta hori, Australiako enpresa izan alda edo Espainia. portugesa, Bai. baina ze Zu hartu garrantzi duzun dauka? berrian, konkretuki, eta iturriak aipatuko ditugu orain bai ADSL zonen argitaratu zen berrian, baina gaizki interpretatuta dauenean, Oi. dauen berria, horrela jartzen zuen. Nondik datoz berri originala? Berri originala ez dut topatu, baino egia da beste komunikabide batzutan Bai? argitaratu dutela erdiondo esaten Telefonika saldu nahi duela bere kobre sarea non ADSL-a ematen zuen. Eta parte hau importantea da. Kontua ez da... Hau da, ez du norbaitek irakurtzen badu ADSL saldu nahi duela ze pentsatzen du. Pentsatzen duzu azpiegitura. Claro, baina kontua ez da azpiegitura bera ordainduko duela. Telefonika izango da azpiegitura kenduko duena, eta hiri eta herri askotan zituen kable horrela oso potoloak ez dakizen bat telefono parekin saldu, barkatu, desmontatu, saldu, eta gero ja, ez dakit Australiako hauek ze egingo dute haiekin, suposatzen dut kobrea berriz bihurtu eta berriz saldu materia prima bezala. Hau da, kableak erosi dituzte hauek. Bueno, lehenik eta ben kontatu behar da, kobreko sare hau, nahiko sare zaharkituta konparatzen badugu noski FTTH eta zuntza eta egiten horren azken urteetan egin den despliegue oso handiarekin alderatzen badugu, hori eguneratu behar da eta Telefonikak suposatzen da inbertzio hori egin behar duela. Hau da, kendu gauza zaharrak eta jarri berriak. Edo ja berria jarri baditu, kendu zaharrak. Eta sare horren zati hau, edo horrek esaten du, berriak esaten du, Macquarie deitzen den enpresa australiar bati, saldu diola. Hau da, Australiako enpresa pribatu hori arduratuko da gauza horretaz. Kendu eta saldu, eta hori ja horrekin ez daki zer egiten duzu sare, kendu duzun sare batekin. Begira, konkretuki, zer egiten duzun, kendu duzun sare batekin, materiala... Baina ez duzu ezer jartzen bere ordez?
Bueno, pero ordez badago gauza Badago, bat. claro, zuntzaia jarri duzu. Osea, kontua da, desmontatzen ari diren kableak, izaten dira ja, itxita dauden zentralen kableak, hor ja, fibrasko materiala egon daiteke, baina ja ADSL-ko material hori ez dagoela erabiltzen. Orduan, kableak fisikoki kentzen dituzte. Konkretuki, esango dizut, nire gustura hobeto azaldu duen komunikabidea izan da expansión, eta expansión horrela esan dute, Telefónica kobre kablea saltzen dio Macquarie enpresari 200 milioi euroren truke. Oso ondo. Eta? Eta ya está. Eta ya está. Hori da berri guztia. Saldu eta agur. Saldu eta agur. Materiala saldu, punto. Osea, ni adibidez, ez dakit, ze daukan hemendik. Ni kable hau saltzen badizut, hori, kablea, ya está. Kablea. Vale. Ez dago gehiago, kablea. Bueno, kablea azpiegitura interesgarria bat izan daiteke saltzeko. Baina kablea ez dago inon montatuta. Osea, ja, kablea desmontatuta dago, eta kamioi batean dago, Macquarie egiteko... Orduan, Macquarie ez du egiten lan hori, desmontatzeko lana? Ez, lan hori Telefonika egingo du. Orduan, esan Material dezakegu... brutoa. Telefonika kable hoiek Wallapop ordezko batean jarri duela, eta Australiako batek esan duela... Claro, Wallapopen jarri dute, vendo cobre. Eta ya está. Telefonika kobre saltzen. Bai, horrela izan da. Bueno, urte eta urte asko bota dira kobrea erosten, bai, orain kobrea saltzen dute. Ez dago zer gehiago, horrela da. Bueno, azpiegiturei buruz hitz egiten jarraituko dugu, kasu honetan ez azpiegitura fisikoak, baizik eta azpiegitura logikoak. Agian kontzeptua pizkat arraroa da, baina orain berriari buruz hitz egiten hasten garenean jakingo duzue, baina berriari buruz hitz egiten hasi baino lehen, berriaren protagonistaren sintonia jarri behar dugu, hemen arauak arautzen duten bezala, Europar Batasunaren berria. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta kasu honetan Europar Batasunaren berrian kontatuko dugu Europar Batasunak bere DNS propioak nahi ditu webguneak blokeatzeko. Bai, horrela da. Zure superheroi maitatuak, berriro ere jartzen da... Nire superheroi maitatua esertarako ez balioko duen gauza bat egin nahi du. Oso ondo, venga. Europar Batasunak estatu batuarren menpe goteari utzi nahi dio, eta DNS for EU, DNS lau EU izeneko proposamen alternatiboa iragarri du. Europar Batasuna deskribatutakoaren arabera, DNS for EU erresidentzia maila handiko eskainiko du Europar Batasuneko zibersekurtasun global eta espezifikoaren babesa, halaber datuak babestearen eta pribautasunaren aldeko apustua egingo du Europar Batasunaren arauen arabera, eta bermatuko du DNS-ak ebasteko datuak Europan prozesatzea eta datu pertsonalak ez dirutan biltzea. Internetoko azken segurtasun eta pribautasun estandarrei atxikiko zaie. Oso detektagarri izango da, eta azken erabiltzaileek erraz konfiguratuko dute bere ekipoan eta softwarean. Bai, erraz da konfiguratzeko. Hori da saldu duten. Vale, oso ondo. Baina, noski, badaude tambien beste ideia batzuk, bai. Eta jendea berria honek gutxienez argitaratzen du egin nahi duela hori webguneak blokeatzeko. Izan leike, baita. Hau da, estatu batu erren menpe ez egotea webguneak blokeatzeko. Baina, ni barkatu pizka bat hemen galduta nago. Ze kontxo da DNS bat, zergatik Europar Batasuna behar du DNS propio bat, eta zergatik ez diote uzten webguneak blokeatzen. A ber, kontua da, batetik, DNS sistemak egiten duena da itzultzaile bat bezala.
imagina gure bueno, parabolatik DNS da Domain tipikoa Name System. Domain Name Server. Server. DNS eskenean, imagina... Hori esen erori esen gauza orain dela ez daki zenbat eta zu konparatu zenuen autopista batekin kartelak bezala? Hori da. Kartelak gabe? Bai, autopista batekin kartelak gabe, bai, gutxi gora bera. Zirkulazioa baina ez dakizu nora joan. DNS simple. Hori zen konkretuki... Edo ez daki nola da ditzen zen... Hori zen konkretuki rutak erakusteko. Baina, bueno, azkenean da sistema bat non zerbitzari bakoitzak dauka bere izena. Hau da, Google ikusteko, zu jartzen duzu zure nabigadorean, google.com, ez duzu jartzen Googleeko zerbitzarien IP elbidea. Hori, itzulketa hori DNS sistemak egiten. Vale. Orduan, zein da azkenean kontu hau? Daudela servidore batzuk direla servidore fundamentalak hau funtzionantzeko. Konkretuki 13 daude eta 13 horiek kudeatuta daude hainbat enpresen artean. Konkretuki, 13 daude core, bueno, kasu honetan deitzen dira root server hauek, 13 daude fizikoki, baina gero replika ere daude. Eta Europan hainbat replika daude, adibidez, Espainian uste dut 2 edo 3 DNS zerbitzari hauek... Baina horiek kudeatzen dute enpresa pribatuak? Hauek kudeatzen dute, kasu batzutan, bai, adibidez, bai, egia da. Adibidez, bik dauzkate Verisign enpresa, dela Nortoneko zertifikatu enpresa. Beste bik daude estatu batuen dauden erakundeen eskuetan, bata dela ICANN, bere gainera haiek DNS sistema kudeatzen dutena, eta bestea da RIPE, dela DNS-ren kudeatzailea Europan. Bueno, parkatu, IP helbideen kudeatzailea Europan. Beste batek dauka NASA, eta, baina, adibidez, RIPek dauzkan zerbitzariak ez da bakarrik bat, daude 16 Europa zoan. Orduan, egia esan da, DNS sistema estatu batuen menpe dago, ni ez nuke horrela esango. Uste dut, nahiko sakabunetuta dagoela fizikoki eta erakundeen artean, erakunde eta enpresen artean. Europar Batasunak DNS sistema berri bat jarri nahi duela martxan? Bueno, azkenean, konbentzitu behar duzu, erabiltzaileak DNS sistema hori edo DNS zerbitzari hori erabiltzeko, eta edo behartu. Bueno, behartu ez dut uste. Behartu, bai, aukera bat izango litzateke, baina ez dut uste. Baina, azken, behartu, bai, kontua da, erabiltzaileen euneko portzentai osandia, oso osandia, bere interneteko hornitzaileak jartzen dituen DNS-ak erabiltzen ditu. Ez duelako hori aldatzen. Eta inoiz ez du aldatzen, eta jazta. Eta gero gaude frikiak, datu horiek aldatzen ditugula, edo, kasu askoz frikiagoetan, DNS zerbitzari propioak montatzen ditugula, nire kasua dena. Orduan, kasu horietan, horrelakoak, erabiltzaile bati konbentzitzen badiozu, Europar Batasuneko DNS zerbitzaria jartzeko, bueno, vale. Eta jazta, ze gehiago. Ez dut uste arrakasta handirik izango duten, egia esan da. Baina, bueno, hori niri iritzia. Lehenengo etorkizun berria bat, lehenengo telefonikarena alde batera usten badugu, hori dela guztiz etorkizuna eta pizka bat gaurkoa, baina
ikusiko dugu, ez? Nola geratzen dena postu hau? DNS for EU izango da DNS for nothing. Zango dizut, ez diote etorkizunik ikusten, baina, bueno, diru publiko horretan erabili nahi badute, oso ondo Europar Batasunerako. Operagailuei buruz hitz egingo dugu bi berrietatik bat egiten, egia esan da, ez direlako berria horrela oso garrantzitsuak, baina agian biak kontua daukate. Irakurri alditu ez badira garrantzitsu. Bai, alde batetik merkatu eta lehiaren batzorde nazionala 500.000 euroko zigorra esarri diolako konkretuki Laika Mobile operagailuari arau hauste larriagatik. Bai, merkatuen eta lehiaren batzorde nazionalak esaten dugu MLBN, baina CNMC gazteleraz. Bai. 255.000 euroko izuna jarri dio Laika Mobile, gaur egun ja Masmobil taldearen jabetzakoa dena. Bai. Baina, Masmobil taldearen jabetzakoa izan baino lehen, hainbat arau hauste egin zituen. Konkretuki arrazoia izan da, ez zituela bete, bere abonatuen datuak SGA bidez emateko bete beharrak. Hau da, Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalak kudeatzen duen abonatuen datuak kudeatzeko sistema hau. Zer da SGDA? Larrialde zerbitzuak, operadore telefono gidak egiteko, eta baita ere abonatuen zenbakiei buruzko telefono bidezko konsulta zerbitzuak ematen dituztenak erabiltzen duten plataforma bat da. Hau da, bertan bezeroen datu guztiak azken eguneratuta daude, behar izan ez gero, bezeroak errazago identifikatu ahal izateko. Nor erabiltzen du sistema hau? Kasu publikoan, adibidez, esan dugun bezala, larrialdi eta polizia zerbitzu gehienak edo iaia guztiak. Hau da, Guardia Zibila, Polizia Ertzaintza, Nazionala, Lokala, Bomberos, eta guztiz zultzaileak, bakatu. Hau oso erabilgarria da, larrialdi batean, adibidez... Jakitean nor deitzen duen. Jakitean nor deitzen duen. Batez ere, larrialdi horretan, batean, pertsona horrekin kontaktua hasten baduzu, baina deian esan badizu, etxean nago eta ez dakiz gertatzen zait. Bai. Eta nor zara, pi. Etxean nago eta zute bat dago hemen. Kontxo, egia gezurra izan, hobe zuhiltzaileak joatea, zure etxera ikustera zer gertatzen ari den hor. Beste partetik ere, esandakoa, gida telefonikoak egiteko, hau da, páginas amarillas egiteko, páginas... Edo páginas blancas, deitzen zen bezala. Egiteko baita ere erabiltzen zen, uste dut ja egiden kontua desagertuko dela ez dakit urte honetan edo urrengoan, baina gutxo gara. Pizka datuen babesara kontra juten da hori. Bai, baina bueno... Eta gaur egun ja telefono finkoa, dira pikutara. SGD-an egotea aukeraskoa da. Hau da, ez da beste sistema batzuk bezala, naita ez zure datuak hor egon behar direla, adibidez, portabilitateen sistemetan bai egon behar direla datuak bai ala bai, baina SGDA honetan aukeraskoa da, zu deitu aldiozu zure operagailuari, eta esan, begira, bere momentuan zen, gidan, ez nahi, gida telefonikoan agertzea, bale, oso ondo, hemen dikentzen dizugu, txinpun. Beste partetik, adibidez, esango dut. MLBN-eko webgunean badago zenbakiak kontsultatzeko zerbitzu bat eta zerbitzu hori eskaera egiten du beste zerbitzu hori. Ezin duzu ikusi zenbaki hori ze jabe daukan, baina bai ze operagailuak kudeatzen duen gaur egun eta okupatuta edo ez dagoen. Orduan,
nahiko garrantzitua da sistema hau, orokorrean. Bai, berri hau bukatzeko baita ere esango dugu operadoreak egindako ordainketa murriztu egin dela, arau haustea egin izanaren erantzukizuna aitortu dutelako, eta gainera aldez aurretik ordaindu dutelako zeapena. 120 murrizketak aplikatu ezean, operadoreak ia €1.000.000 ordaindu beharko zituen. Ordainketa gainera eginda, eta uko egin zaio zeapenaren aurka atzera egiteko edo administrazio bidetik uko egiteko eskubideari. Hau dira, ez dute rekurtso hori jarriko, eta onartu dute beren errua, eta ordaindu por la vía rápida, esaten den bezala. Mobil taldea esan du begira. Hau ez dugu jango. €1.000.000, toma, hau bezala, venga, hala. Beste partetik ere, operagaioi buruz hitz egiten, kasu honetan zigorra ez dutena jasoko, izango dira Movistar eta Yoigo. Bai, 2008an, hasi zen historio bat, Telefonika eta Yoigo roaming akordio bat sinatu zutenean. Bai. Ordutik, bi telekoen arteko barremana, bigarren akordio batera aldatu zen 2015an, merkatuen eta lehiaren batzorde nazional berriro ere hemen barruan, 6 milioi euroko izuna esarri baitzion Telefonikari eta 300.000 eurokoa, jo, desberdintasuna, Yoigori, tratuak leia murrizten zuela iritzi baitzion. Bi operadori hauek akordio bat sinatu zuten eta bertan zehaztu zuten ez 4G sareetako sarbidea eta banda zabaleko zerbitzuen eskaintza, ziren eskaintza hori eskaintzeko gai ziren bakarrak, eta merkatu eta lehiaren batzorde nazionalak jarritako izunaren ondoren, konpainiek elegitea jarri zuten, eta auzitegietan izuna bertan behera ustea erabaki dute. Bai, gainera, hemen historia honen erdian ere sartu zen bere momentuan Vodafone, egia zelako Telefonika eta Yoigo akordioa zutelako roaming erako. Hau da, bere saretik kanpo egiten ziren deietarako. Yoigoko bezera bazinen 2010an, adibidez, resuma batuan, zure sarea izango zen O2, Telefonikakoa zelako. Horrelako akordioa egin zuten. Hortik aurrera, kontua izan zen, hemen erdian ere sartu zela Vodafone. Vodafone ziorako eman sarbiderik 4G sarera, esango dut, Nori? Yoigori. Barkatu, ez, barkatu, historiak nahazten ari ditut. Kontatu nahi nuen historia zen Pepefonekoa, ez Yoigokoa. Bai. Pepefone horrelako arazo bat izan zuen, baina Pepefonek orantzen zegoen Movistarrera pasatu, Telefonikara pasatu arte, ez da? Uste dut Vodafonen zeudela. Movistarrera pasatu bainoren. Ez dugu horatzen ja. Izan daiteke, bai. Egon dira hainbat kulebroi gauza hauekin, imaginezin. Batzuk izunak lortzen dituzte, eta beste batzuk saiesten dituzte. Bai. Beste markatuaren batzorde nazionalari buruz hitz egingo. Markatuaren batzorde nazional bati buruz hitz egingo dugu, baina ez merkatu eta lehiaren batzorde nazionalari buruz, baizik eta balore merkatuaren batzorde nazionalari buruz, haiek ere arauak jartzen ari dituzterako. Hori da egin behar dutena. Bai, orokorrean, baina kasu honetan, kripto txamponei buruz edo kriptomonetei buruz. Bai. Hori da, balore merkatuaren batzorde nazionala, gazteleraz CNMV, Comisión Nacional del Mercado de Valores. CNM Gauza. Epe laburrean lotu nahi ditu kriptomonetei buruzko publizitatea. Erakunde ikuskatzaileak zirkular bat argitaratu du, Europan gai horri buruz egiten den lehena, gainera. Zirkular horren bidez, kanpaina masiboen bidez arautu gabeko produktu hoietan inbertitzera animatzen duten enpresak, baimena eskatzera behartzen dira, gutxienez ura gauzatu baino 10 egun lehenago, informazio argia, orekatua, inpartziala eta engainagarria ez dela bermatzeko. A ber, ni ez naiz fidatzen. Esango dizuet, ni ez naiz fidatzen. Ez dakit zenbat... Norengan ez ara fidatzen? Kripto txamponei, buruzko enpresei buruz? Inorengan, lehenik eta behin, Crypto.com eta Binance eta horrelakoak
kristongo pufo direla, hemendik ikusten da. Gogoratu behar dugu, gainera, organismo honek, balore merkatuen batzorde nazionala, ja, orain dela hilabete eta pik uste dut, atera zela sare sozialetan, Andres Iniesta, futbolariari, arazoan jartzen, zeran, berak publikazio bat jarri zuen, iragarki bat, nola esaten dola operatzen du kriptotxamponekin, eta akontu ofizial batean esan zuten hori ez zela egin behar. Hau da, esan zuten kontu zibili hor, ze nolako aktibitateak eta ze promozio egiten duzu. A ber, egia esan da, kripto txamponei buruz hitz egiterakoan, uste dut, interpretazio zuzenena izan leike burtsako baloreekin alderatuta. Hau da, edozein aplikazio edo sisteman sartzen bazara non burtsako balorekin jokatzen den, saldu eta erosten den, jartzen dizu normalean zure dirua arriskuan dagoela eta orokorrean hemen dirua sartzen duten eguneko ez dakizen bat bere dirua galtzen dute. Orduan, hau gutxi gora bera berdina da. Gaur egun kriptotxamponak alde teknologikoa alde batera utxita, espekulazio balore bat dira. Horrela Uste dute kriptotxamponekin egiten duten enpresak apustu etxe berriak dira. Hau da, beren publizitatea epe oso gutxian hasiko da... Eta presentzia asko dute azken hilabetetan. Hori esan da, beste kontu bat daukagu hemen. Ez dakit zenbat aldiz ikusi dudan balore merkatuen batzorde nazionalan erregistratu eta publikatu eta oso legal guztia zegoen gauza bat pikutara joatea kriston pufo bezala. Eta enredandon esan dut Nueva Rumasa, baina esango dut baita ere preferenteen kontua, hauek baita ere ikuskatzen zutela ze gertatzen ari zen, eta, en fin, gauza oso poltoroa izan zen arte, ez zuten eskua sartu. Orduan, publizitate hori balore merkatuen batzorde nazionalak erregulatzea edo ez, niri bost, haiek hor zeudelako adibidez, Nueva Rumasaren kontua gertatu zenean. Eta ez zuen inorez ere esan. Orduan? Bueno, ez zuen inorez ere esan. Beraiek esaten zute, ia zazpi sortzi abizu eman zutela orokorrean jendeari. Galdera da, zer egin dezake... Kontua da, baloren merkatuaren batzorde nazionalaren abizuak ez badu ezertarako balio, adibidez, telebistako publizitateak entzeko, baina zergatik kenduko duzu publizitatea, hau da... Zerbait fraudulentoa izan... Gauzak arautu behar dira, baina balore merkatuaren batzorde nazionalak ezin ditu gauzak arautu. Horretarako badago parlamentua eta gobernua kasu askotan. Baina esango dut... Balore merkatuaren batzorde nazionalak egiten du egin alduena. Gauzak esan, baina ezin ditu debekua jarri. Orduan esango dut... agian, baloren merkatuen batzorde nazionala ez dauka herramienta nahiko hau da, zu imaginatu ekiditeko estafak, adibidez. Zu imaginatu egiten dutela hori, hau da, esaten dutela konkretuki publizitatu irekendu bat da, zere enpresa hori ez da fidagarria, eta enpresa hori demanda bat jartzen die, esaten, ni hori, hau guztia galdu dut, zergatik, zu hori esan duzulako. Hau da, frogak badauzkate, zu gogoratzen duzu kalifikazio agentziak, Moody's eta Standard & Poor's hori guztiak, esaten zutela, deuda hau triple B dela, eta urrengo egunean triple B bihurtzen zen, baina zen kausa efektu. Nik esaten dudalako hori gertatzen da, edo hori gertatzen da eta gero nik esaten dut. Ni ulertzen dut, beraien zer egiten duten arriskua, zeren beraik esatea hori erosi, edo ez erosi,
Zerako ardura. A ber, kasu honetan, egia da, ez dela hain ardura... Eta estatuak ezin du esan ze txarra den enpresa. Gainera, Nova Rumasa historio bat daukala. Bai, Rumasaren historia... Eta estatuak Rumasak gaizki doala esatea... Rumasa originalean sartu zen, ia gehiagi esan. Bai. Dena den, kontua da, nire etxat, azkenean, kontu susmagarriak badira ulertzen dut, abisoak argitaratzea, eta jazta. Eta susmagarriak noren iritzian. Susmagarriak objetiboki, esan dezaketen bakarra, objetiboki da arriskutsua. Baina hor, zure dirua jarri nahi duzu, nork esango dizu, ez jarri. Hori ere egia da. Bankuak uste dut orain dela ja 10 urte edo erabiltzen dute zenbakizko sistema bat, batetik zeira, arrisku hor neurtzeko. Orduan, zu hori produktu finantziero bat denez, jarri arrisku maila, eta jendea ja hor sartzen badaki, eta hor oso raza, 6-6, oso ondo, ni badakit. Hori baita ere. Galtzen dut, ezin dio, inori ezer esan. Ez que, egia da, baina adibidez, sistema hori, baita ere horrelako enpresak jarraitzea, ideia ona, jarraitzea da behartzea, ideia ona izan daitekela. Argi eta garbi jartzea hemen, oie, 6-6. Hau ez da joko bat. 6-6, hau ez da joko bat. Horretaz aparte, eske egia da, batzutan modo intervencionista jartzen daizela, eta baina eske... Venezuela! Claro, kontua da, hemen gauza asko sartzen direla, eta adibidez kirolen kontuan, baita ere eSportekin kontatu alden historia berdina. Audientzia oso gaztea daukazu hor, jende oso gaztea daukazu, ez dute esango LOL taldeak ikusten, futbola ikusten. Eta futbolean iragartzen diren produktuak ikusten. Orduan, norbait gaztetxo bati esaten badio, begira, Andres Iniesta egiten du, eta gainera dirua ateratzen du. Baina, saiatuko da bere dirua, edo bere gurasoen dirua, horretan sartzen. Orain dela 10 urte, erretan hor usten zenuen zure txamponeak. 10 urte edo 3. Eta ja gaur egun hor utziko dituzu zure kripto txamponak. Claro, orduan, dualitate horretan nabil. Batetik egia da, ezin dela gauza guztiak erregulatu, bestetik kolektibo batzuk dauzkagu, bereziki babestu behar direnak, eta horretan oreka topatzea oso zaila da. Hori egia da. Eta hau guztia esan da, uste dut momentu aproposena dela gaiaz eta musika aldatzeko, guazen titulorera. Titulol. Bueno, Borja, oso zaila izango duzu gaurko kasuan, nire aserrea eta harridura ja ikusi dugulako. Zer daukazu sorpresa bezala titulol honetan. Ikusi dut zure aserrea kripto txamponei buruz, orduan, gaurko titulola NFT-ei buruz doa. Oi. Ze polita izan da, bueno, Facebook honetan sartu nahi da, Twitterren konkretuki argitaratu dute bere profil irudietan NFT-ak saltzen hasiko dutela, eta NFT horiek konkretuki dira irudi bat hexagono batean. Pentsa edozen gauza berezirik izango den. Hori bai, zure kripto txamponen no esaten da? Zure kriptozorroa jarriko duzu zure Twitterreko akontuan, haiek sarbide bat izateko zure kriptodirua hartzeko. Fenomenoa uinigo edatzen jarraitzen du, eta ja NFT-ek beren The Pirate Bay dute, peer-to-peer truke plataforma ezaguna. Geoffrey Huntley, Australia garatzaileak, The NFT Bay webgunea sortu du, non NFT hauen milaka irudi doan eskegi eta jendearen eskura jarri dituela ziurtatzen duen
hau, aktibo digitaletan jabetza eskubideen kontzeptua zalantzan jartzea du helburu, eta ekimenaren alderdi berezinetako bat da Huntley aurkezten duela, hala egiten zuen duela gutxi elkarrezketa batean arte, eta bokazio didaktikoko ariketa gisa. A ber, entzule maiteak, eta ja kamerara begira nabil gure murmuian kontzeptu jartzeko. NFT bat, basikoki, kontu digital bat da, hau da, fitxategi bat da, ziurtagiri batekin. Originaltasun ziurtagiri batekin. Orduan, pak horri, originaltasun ziurtagiriak entzepa diozu, eta produktu digital horren kopia bat egiten baduzu, adibidez irudi baten kopia egiten baduzu, hori ja, irudi bat da, ez dauka baliorik. Orduan, en fin, bai, beste gauza asko bezala, hau pirateatu daiteke, bai, asko, eta kantitate handian, eta horretan DNFT behi. Oso ondo. Oso ondo iruditzen zait, begira. Batzutan... Helburua lortu dugu, titulolean. Ez duzu lako nire harridura... Baina barrea bat. sortu. Bueno, bai, eske egia esan da, gustatzen zait, espekulazio, hainbeste espekulazio daukan mundu honetan, batzutan horrelako justizia poetikoa sustatzen dituzten pertsonak agertzen dira hortik, eta nire bihotzerdi komunista posten dute. Así que, en fin, nik ez dut hau esan momentu honetan, NFT bat delako eta internetetik desagertuko delako. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Egia da, sarean zearen zuen mezuen zain gaudela, baino Twitterren badira NFT gabe, mesedez, ez dugulako joku horretan sartu nahi. En fin, onaino berrien atala, eta baita ere, gure saioa, beti bezala Borja Arbosaren ezinbesteko laguntzarekin egin duguna. Eskerrik asko, Borja. Eskerrik asko, Inigo, eta baita ere entzule guztioi urrengo saior arte. Baita ere, ezinbesteko laguntza izan da Mikel Carmonarena berrikuspen teknikoan dauena, eta erratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei eskerrak ere programa honen emisioa posible egiteagatik. Gure urrengo data izango da 2 aste barru, beti bezala, sarean zehar gehiago izango dugu kasu honetan, teknologia gehiagorekin, umore gehiagorekin, titulor gehiagorekin, baita, astero egiten dugu, bueno, programa guztietan egiten dugulako titulol, dirudenez Borja beti topatzen duelako zerbait titulonan jartzeko, hori egia da. Esan dauka, eskerrik asko, saio hau entzuteagatik, eta 2 aste barru, sarean zer gehiago. Agur!